Itsasora begira bizigaren herri bat gara, eta itsasoak munduaren parte izateko aukera eman digu. Itsasoan murgildu gara, ozeano eta kontinente guztiak zeharkatu ditugu. Eta haizearen eta itsas ezagutzaren laguntzaz, munduari itzulia eman genion Juan Sebastián Elkano, getariarra buruzela. Orain dela 500 urteko gertaera hark mundua borobila zela baieztatu zuen, eta getariarrok gertakizun hura gogorarazten dugu Elkanoren lehorreratzearen bidez. Elkanoren lehorreratzea orain 100 urte hasi zen antzezpen bat da, herritarrok osatzen duguna, eta belaunaldiz belaunaldi transmitituz joan da gaur egun arte. Baina 100 urte hauetan, gertatutakoaren inguruko ezagutza ere aldatuz joan da, eta 2022an orain 100 urte baino gehiago dakigu. Aurten lehorreratzearen mendeurrena izango da, eta herritarrok prest gaude erronka honi aurre egiteko. Getariako bizilagunak elkartu egin gara, eta ezagutza berria kontutan hartuta, antzezpena eguneratzeari ekin diogu, antzezpen zabalago eta anitzago bat burutzeko helburuarekin. Antzezpen honekin, getariarrok eta euskaldunok itsasoan izan ginena gogorarazi eta itsasoari begira jarraitu nahi dugula adierazi nahi diogu munduari.